Federazio mailan, 4 betodun jokalari instituzional daude. Ordezkarien ganbara, senatua, presidentea eta auzitegi gorena. De hecho, askotan pentsatzen dugu munduko presidenterik indartsuena Amerikako Estatu Batuetakoa dela. Eta ez da horrela, inundik inora. Bere boterea oso kontrolatuta dago beste 3 jokalari horiengatik, ordezkarien ganbara, senatua eta auzitegi gorena. Oraingo honetan, denak kontrolatuko ditula Trumpek. Eta normalean politikagintza Amerikako Estatu Batuetan baldin bada status quoa nabartzea, akordioak lortu behar dira bi alderdien artea, 4 betodun jokalari horiek daukaten betoari salto egiteko, ez da, aktibatu ez dadin. Baina orain gontan, Trumpek ez du izango betorik. Ez du izango inolako betorik zentruan, federazioan, botere asko izango du. Beste gauza da, dakigu Amerikako Estatu Batuak sistema federal bada, eta alde horretatik, gero, estatu bakoitzak ere autonomia handia dauka bere politika publikoak egiteko, eta estatu gauzak asko aldatzen dira. Baina federazioan behintzat politika dagokionean indar handia izango du Trumpek. Eta berak zer iragarri du? Iragarri duna da ekonomian politika protekzionistak, hau da, arantzelak nahi duna da, herrialdea berri industrializatu, eta bere dekadentzia ekonomikoari aurre egin. Hori ez du izango erraza egitea, gauza bada esatea, egia da aurrekoan arantzelak eta jarri zituela, baina arantzelak jartzeak ere, Amerikako Estatu Batuakek importatzen dituen produktu asko garaistituko ditugu, eta horrek inflazioa haztea ekarriko du. Eta horrek, adibidez, talka sortuko du, segurenik, Mexikorekin, Kanadarekin, bere tratatu libreko akordioarekin, baita ere Europar Batasunarekin. Gero badakigu gainera etorkinen kontrako politika oso gogorrak jarriko dituela, kanpainaren elementu oso zentral bat izan da bakea. Bakea eta gerretatik erretiratzea. Hori esatea erraza da, gero egitea zaila da, ze hor badago deep state edo barne estatua, eta badago industria armamentistikoa, botere handia daukan Amerikako Estatu Batuetan, hauteskunde zirku guzti honetan, zirkua da benetan, lobiek dirua ematen diete bi hautagaiei, eta arma industriak ematen dio Trumpen, eta ematen dio Kamala Harrisi, edo sionistek ematen diote Trumpi eta Kamala Harrisi, eta bata zein besteak irabazi, beraiek beti irabazle. Garbi dagona da, segurenik Ukrainako gerrarena, mendik aurrera horren ja ikusten zen, gainberan zetorren, baita ere demokraten artean, nekezi bat, eta ikusten da Errusiak momentu honetan posizio privilegiatu daukala gerran, eta irabazen ari dela. Ekialde hurbileko ez dago hain garbi, ze hor lobi sionistak sekulako indarra dauka, eta gainez, lobi sionistaren parte oso importante bat ere trumpista da. Hori bai, iragarri duena da ez dela beste gerra batean sartuko, eta hori bai, egia da Trumpek bere agintaldian, azkeneko hamarkadetan egon diren presidente guztien artean izan dela, gerra berri bat hasi ez duen presidente bakarra. Eta hori iragarri du, errepikatuko duela 4 urteko honetan. Baina, seguruenik, hortaz aparte, ez dela gutxi, baina gauzak nazioartean ez dira inbeste aldatuko berak iragarri duen bezala hauteskunde kanpaina.